Lurra telatuan, zakua lepuan, ibili beharko degu aurtengo neguan. Riau, rakataplau, hau duku moria, utzi alde batera euskaldun jendia. Riau, riau, rakataplau, hau duku moria, utzi alde batera euskaldun jendia. Katxalin, begira, katxalin gorri bat. Katxalin gorri, ferferin gorri, zoa zerura, eguzki xuri, fal. Zer da hori, ze polita? Katalin gorri bat ikustean, hitz horiek erraten zaizkio, eta egaka hasten da. Katxalin gorri, ferferin gorri, zoa zerura, eguzki xuri, fal. Ze polita. Saia zaitez, Matxin. Venga, ados. Katxalin gorri, ferferrin gorri, zoa zerura, eguzki xuri, fal. Begira, Matxin, ni ere katxalin gorrion naiz. Bai, zuk ere fal. Aizu, zer iruditzen zaizu? Atxeden hartu eta hamaiketakoa prestatzen badugu. Bai. Lasto honek toki hone ematen du. Lastoa. Kantu bat ekarri didazu gogora. Bartolokin omenzun lastozko zubila, handikan pasatzeko beratan obila. Pasatzen hasi eta erori zubila, Bartolo kartu omenzun ipurdiko handia. Pum! Txurriana txiki-txiki-txin, txurriana txiki-txin, txurriana txiki-txiki-txin, txurriana txiki-txin. Katxalin, asmatzen duzun, zer ekarri dudan, ogitarteko egiteko. Txorizoa, txokolatea. Asmakizun batekin esango dizut. Zubi batean, gizon buru zuri bat. Zer dela pentsa? Gurina. Ez. Buru zuria. Txampiñoia. Ez, zubi batean. Gazta! Gazta! Hori da, gazta goxua. Begira ze bokadillo goxua egingo dudan gazta honekin. Katxarra misau. Bart, ze jantzen nuen? Gazta eta ogia neri babes eman. Xapi. Eta zuk zer ekarri duzu? Neri gauza goxoak gustatzen zaizkit. Eta gaur hamaiketako berezi bat prestatuko dut. Horretarako begira zer ekarri dudan. Begira. Zartagina eta goiara. Orain, sua pizteko txotxak bildu beharko ditugu. Txotxak? Ba, orduan, zotz eginen dugu nor joaten den jakiteko. Ados? Bin, ban, boleran, bolerako, elizan, antzer, zebilen, petit buru, gogorra, nonda gure behorra, ikaizkora, nikaizkora, bota dezagun gure behorra, erraz gora! Matxin, trampa egin duzu! Azken aldian beti neri egokitzen zait. Beno, ez aserratu, biok joanen gara, ondo? Bilatzen ditugun bitartean, Sugandilaren abestia abestuko dugu. Ondo? Ados. Sugandila kuskur, aieta manuntxun, errotapien. Zertan, Zotzak biltzen, zotzak zertako, subeieko, xua zertako, amixarra bihotzeko, amitxarra zertako, oioi jan emateko.
Olioa zertako. Arrautzek eiteko. Arraultza zertako. Apezai emateko. Apeza zertako. Meza emateko. Meza zertako. Guta mundu guzile salbatzeko. Ua! Txotx pila derra bildu dugu xu pixka bat egiteko. Bai. Baina, oraindik ez dakizu zer prestatu behar dudan. Ez daukat ideiarik ere? Ea asmakizun honekin. Kupel baten barrenian, bi ardo klase. Ta biak pereizita. Zer da? Arraultza! Bai! Agitzongi, Matxin! Ta ea bertzau asmatzen duzun. Hau, zailxeagoa da. Bota! Xurisko eta lasko pentsatzeko gaizto. Zer da? Xurisko eta lasko. Zaila? Zer izan daiteke zuria eta latza? Ez dakit? Bai, zaila da. Erranen dizut? Bai! Gatza! Gatza! Begiratu hor motxilan, bai. Tori! Matxin! Hortza! Mugitzen zitzaidan hori bera! Itxoin, ez zaitez mugitu, geldi, Ze hortz puska? Eta ze zorrotza? Badakizu zer egingo dudan? Honekin? Zer? Amatxik txikitan egiten zuen. Zer? Sutara bota eta hitz magikoak erranen ditut. Hitz magikoak. Xagu xarra, tori hortz xarra eta ekarri berria. Ixo. Entzuten duzu? Behiak marrumaka begira handikan. Bai, urko mendiaren magalean, bai! Ixo. Beste aldetik. Txerriak kurrinka. Kurrin. Ixo. Aditzen dituzu txakurrak zaingaka. Au. Otxoek eta zeriok bezala guztiok zaunka egiten dugu. Au. Zenbat ikasten den zurekin, Katja. Eta olioek nola egiten dute? Ta txituek berriz, txio. Olioak maite ditut, olioak. Zentratu zaitez, oliarrek nola egiten dute? Oliarrek, kukuruku! Ta zugek, Matxin, zugek nola egiten dute? Gutxien espero duzunean. Hauzeki egiten dute! Wow!